Kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude zuek nahi duzuen bizitza sortzen, super sekretuak aplikatzen, espero dut baietz. Badakizute munduan urte betetzeak ez direla berdin ospatzen? Adibidez, Tibeteko monjeek jaiotza ospatzen dute, baina hurrengo urtebetetze egunak ez dituzte ospatzen. Zergatik egiten dute hau? Jarraitu bideoa ikusten eta enteratuko zea. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ezaztu, trilogia eder honetan dituzula supersekretu guztiak nahi duzun bizitza sortzeko. Zerta itxoiten naizate? Zeintzu dira gure sinismenak zahartzaroarekiko? Osasun gutxiago, bizitzeko gogo gutxiago, bakardade gehiago, tristezia gehiago. Beraz, gure sinismenekin batera datozen efektu horiek monje budistek ez dituzte beretzako hartu nahi. Beraiek diote ez badakizu zenbat urte dituzun, sinismen horiek ez dutela eraginik zugan. Ze pentsatzen dugu? 10 urte betetzen ditugunean, laizter nerabe aurreko lelokeriekin hasiko gehala. 20 urte betetzean, zure bizitzako urterik hoberenak dia askeagoa izango zea eta abar. 30 urte betetzen dituzunean, hasi bertzea, bikote, etxea, umeak, 40ekin, krisia. 50ekin jada etzain gaztea eta hortxe hasten dira osasun arazoak. 60ekin jubilazioa eta, pixka bat bazterketa edo ez duzula ezera aportatzen, ezta? Sinismen horiek guretzako nahi ditugu? Historiotxo bat daukaz zuentzako. Kontatzen dutenez, 2008an Marian Amasen bitxikeri bat kontatuko dizuet. Marian Amas emakume bat zan eta 2008an karneta berritzea joan behartzun horretan kontuatu zian bere jaiotze data 1888 zela. 120 urte zituela. Eta 2012an zendu zen 124 urte zituela. Hortxe, gure mugak hautsi ditzakegu ere, bai. Sinismen horiek kalte egiten digute. Umeak bezala, zuek bezala izan behar gea helduak. Gauza berriei irekita, oraindik burua garbia dugun enean, zergatik ez gauza berriak txertatu eta hon egiten badigute sinisteko aukera eman behar diogu. Lehenengo aurre iritziak kendu behar ditugu. Eta gauza berriei tokia egin. Guk gauzak ez ditugu ikusten diren bezala, guk garen bezala baizik. Zerbait berri ikasten dugunean bizitzako ikuspegia aldatu egiten da. Ikasi dugun jakinduria berri bat, sakondu egin behar da, txertatu egin behar da, ez badugu mantentzen, ahaztu egingo da eta gure patroi zarretara itzuliko gea. Ikusi dugun hori edo ikasi dugun hori bestei modu errezean azaltzeko gai geanean, hor konturatzen gea ikasi dugula. Demagun, gauza errex bat matematiketan berdin zait, zatikiak zer diren, esplikatzen diozunean zure anaia txikiari. Edo, ikasi duzula bideoetan nola funtzionatzen duen gure garunak, gauza bat ikasten dugunean, lagunei azaltzen diezunean haiei laguntzeko. Orduan, kontuatuko gea, barneratu dugun edo ez. Ezagutza garunarentzako da eta esperientzia gorputzarentzako. Experimentatzen dugunean, praktikan eramaten dugunean, hortxe ikasten dugu. Etorkizun berria nola sortu ikasi duzu bideo hauetan, eta ez baduzu ikasi jarraitu praktikatzen, nola egiten dugu. Bizitu nahi duzun ezaugarri hori, adibidez, ausarta izatea. Egunero sentitu behar ze ausart, ekintzak egin, eta errepikapenen bidez
azkenean txertatuko da nahi duzun ezaugarri berri hori. Beraz, ekin zure sinismen okerrak ezabatzeari eta nahi dituzun hori txertatzeari. Aurrera super txikiak eta super familia. Ikon volumena gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, martxaga, ban, txiki, ban, buelta da bueltak eman.